Bueno, eta aldi berin mingaina iman berdio, bale? Bai. Bueno, nahi da, kontatu, egun berezi eta politonetan, ze topatuko deu fiko ban? Bueno, bertan, tailerrak aurkituko dituzue, kosmetika naturaleko tailerrak, birziklatuk antolatuak, jasangarritasunari ikasteko aukera izango dugu, osasunari buruz, euneko vegetal elikadura baitare izango da, edo, bueno, veganismoan sartu nahi duen pertsona batek, aukera izan dezan, deskubritzeko, ikasi dezan, eta, bueno, zer den mundu guzti hori ikasteko. Bai, askotan entzute dugu veganismoa eta usten dugu bakarri dela barazki jatia, ez da? Baina atzetikan gauza asko datoz, eta lurrai helduta gaina, ez da? Bai. Bueno, azken finean, veganismoa ez da elikadurari buruz bakarrik... Jasangarritasunakin zerikusia handia daga, ez da? Hori da, jasangarritasunari buruz. Jasangarritasunari oso lotuta dago. Eta osasunari baitare. Vale. Bueno, zure gaira jungo geha, retzikla, birtziklatu, ez da? Hori da. Zertan datza hori esate? Bueno, hitzak biak garri esateu, baina ez dakit. Esan dezu hiruen artean sortu zen utela, bai. Zein zan helburua? Birtzikla ze izangoa, baina gauza asko lotuko itura. Hori da, rezikla birtziklatu 2019an sortu zen, 3 lagunen artean, Robert, Gorka eta ni, Robert gure laguna da eta Gorkan ere bikotea. Vale. Lagunare bai. Lagunare bai, eski. Oberena. Lagun honena. Bueno, eta zer helburukin sortu zenuten hori? Naturaren alde lan egiteko helburuarekin eta naturaren ahotsa izateko helburuarekin. Una. Rezikla birziklatu gure elkartearen izena da, baina esaten dugun bezala, birziklatzea azkeneko pausua izan behar da, jasangarritasunaren murriztu, konpondu... Bai, bizitza asko eman bertzaizkiola produktuai birtziklatu baino lehenu, ez da? Hori da. Birtziklatzen deunean askotan energia asko gastatzen da, produktu hori birtziklatzeko, ez da? Hori da, eta batez ere, esaten dugun bezala, nahi duguna, elkartearen helburu bat baita ere da, biztanleriaren ohiturak aldatzea, ez azken finean, bueno, sistema konsumista batean sartutak gaude eta gurpil horretatik ateratzea oso zaila da. Bai. Gaina beti gurpilotan sartze geha, errestute izkiguelako gauza, komodu egiteko, lan gutxo hartzeko, eta gero nola atzea egin, ez da? Merke, errez, eta horrek... Baina naturai behitu gabe. Hori da, ez gara konturatzen guzti horrek kriston kaltea sortarazten duela ingurumenean eta elkartean baitare, esango nuke. Zertan murgiltze zate gehiena? Zeintzu dia arazo larrienako? Zerrei iten diozue, ustakit, buru belarri zerretan jartze zeate elkartean? Ohiturak aldatzea batez ere. Ni nire bizitzan aldaketa asko egon dira. Ni, jasangarritasun mundu honetan bide luzea da, noski. Eta nahi duguna da hori gure esperientziarekin, gure aldaketekin, jendeak ikusi dezan posible dela eta jasangarritasun bide hori ere eraman daitekela. Eta adibide batzu jartzeko, zertan iten dugu kalte gehienan, o zertan gehiena despistatu geha, o... Egia esan da, naturarekiko konexio hori guztiz galtzen ari garela. Eta zentzu guztitan. Azkenean, elikaduran, eguneroko bizitzan, kosmetikan baita ere, eguneroko kosmetika, erabiltzen dugun kosmetika hori, kriston kaltea egiten du, eta kristonak kutsatzen du. Bai ingurumenean, baina baita ere gure gorputzari kalte egiten dio. Egia esan hor, leheno askotan esatezan, gaitza gehiena hemen erreketan da etorri zian eta hola, lavadorak eta lavavajia jarri zituen ian. Ia, mundu guztia produktu mordoba bota, lavavajia zea, geho, trasnaia garbitzeko, leheno ez dakit tximbo batekin garbitze zian etxen, eta azkenian gaitza itezan, baino ez hainbestekoa, ez da? Ez hainbestekoa, hori da. Produktu guzti horiek osai toksiko pila dituzte, kudeatu ezin direnak, azken finean, ez? Batzuk bai, kudeatu daitezke, baino beste asko ibaietara zuzenean isurtzen ditugu eta ibaitik itxasora. Jakin behar dugu, ondakinen 80%, jakin behar dugu lurretik datozela, esan nahi du, gizakiaren ondorioa dela. 80%, Bai. Ibaietan bukatzen dutena eta gero itxasoan.